Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara ekainak 22 dugu gaurkoan osteguna. Egun ez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzu. Arratsaldeon Ainoa. Arratsaldeon Larraiz. Zer moduz? Ondo, bai, zu ere ondo, bero ondia, baina... Bai, bero desente dugu, ezta, gaurkoan platoan. Baina, bueno, zer dugu gaurko elkarrizketen tartean? Lehenik eta behin zure elkarrizketarekin hasiko gara, ezta? Bai, Larraitz trinkado etorri da, Andreas eta Lunes Lilaseko kidea dena, elkarte feminista, eta aurten txupinazoa botatzeko izendatua den kolektiboa dena. Ikusiko dugu, ea beraiek ateratzen diren. Eta bestalde batetik, gaurkoan turismo kontuak izanen ditugu, horretarako Nafarroako Turismo Departamentuko teknikari batekin egoteko aukera izanen dugu, Patxi Saenz izanen dugu, eta uda honetako eskaintza guztiak azalduko dizkigu. Eta bukatzeko zaratak tartean ostegunero bezala saretik izanen dugu. Has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean, 1633 urtean, Erroman Galileo Galilei astronomoak Inkisizio tribunalaren aurrean belaunikatu zen bere teoriak errealak ez zirela esanez. Hori eta gero, dena den lurra mugitu egiten da, murmurikatu zuela esaten omen da. 1981 urtean, Espainiako Diputatuen Kongresuan, UCDko Leopoldo Calvo Sotelok aurkeztutako dibortzioaren legea onartu zen. 2010ean, Wimbledoneko Mahut Isner lehiaketan, historiako tenis partidurek luzeena eman zen, 11 ordu eta 5 minutu iraun izan zuena. Goazen gaurko lerroburu nagusiak aztertzera Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainoa, arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko egunak utzizkeun albisteak. Honako albiste hauek utzizkegu gaurko egunak hasteko, Nafarroako gobernuak helegita jarriko du UAN nekazari sindikatuaren ustezko irregulartasunak artxibatzearen aurka. Exekutiboaren arabera, Iruñeko lehen instrukzio epaitegiak ez du behar beste ikertu. Lapurtutako aurrek babes juridikoa izanen dute gobernuarengandik. Frankismoaren biktimekin eskaintzen duen babesa eta aitortza lapurtutako aurren familiak ere izanen dute. Eta genero indarkeriagatik egindako salaketak 11,7 igo dira hegoaldean. Nafarroan adibidez, aste batean 9 gizonezko atxilotu dituzte eta honekin lotuta Iruñeko udalak eraso sexisten aurkako bideoa aurkeztu du. Bertzalde Berriozarko igerilekoa jendez ustu dute sute batengatik igerilekutik ura hartzea errazteko ustu zuten atzo igerilekoa. Eta aurrera eginez albisteki sanferminofiziala.com webgune aurkeztu dute Nafarroako gobernuaren eta Iruñeko udalaren elkarlanetik jaio den webgune berria da. Eta albistekin bukatzeko, 4 hautagaien artean dago aurtengo Sanferminetako txupinazoa botatzeko erabakia. Bihar bertan jakinaraziko dute irabazlearen izena. Eskerrik asko Aitziberri Iturri, egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Diario de Navarra egunkariko lerreburu nagusiak hauxe dio, etsipen autonomoen artean gobernuaren babes plana geldituta dagoelako. Proiektua 2016ko azaroan aurkeztu zen eta ez du aurrekonturik oraindikan. Gaurko argazkiko protagonistak Iruñerriko jaiak ditugu, bero askorekin lehen jaiak, adituek bero handia eginen duela aurreikusi dute uda honetarako, hala antzeman zen Orkoien eta Mutiloako txupinazoetan. Argazkian Mutiloako jaiak ikusi ditzakegu jendea eta erraldoiekin barkatu. Bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu, batetik suizida bihurtu nahi zuen jihadista bat atxilotu dute Madrilen eta bukatzeko Osasunak Pirinioetan eginen du aurre denboraldia. Goazen diaren notizia segunkariarekin. Gobernuak helegitea jarri du UAGNeko artxiboan eta irregulartasun gehiago bildu ditu. Exekutiboak
uste du ikerketa 26 txostenetara zabaldu beharko litzatekela eta sinadura faltsuak aurkitu dituzte beste ikastaro batzuetan. Gaurko argazkiko protagonista Las Goteras dugu, Burgi eta Erronkari arteko bi irudi ikusi ditzakegu eta gainera oso desberdinak, bata urtarrilekoa eta bestea ekainekoa. Ia 50 graduko diferentzia urtarriletik ekainera, halaxe dio lerroburu nagusiak, termometro estremoa baitugu Nafarroan. Bestalde, bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu, batetik bero kolpeagatik Nafarroan 4 langile artatu dituzte eta bukatzeko saltokiak eta bizilagunak elkartu dira Mañueta kalea bizi berritzeko. Bestelako kontuak gara egunkarian, lerroburu nagusia hauxe dio, Ela eta Labek ahotsak batu dituzte subiranotasuna eta aldebakartasunagatik. Muñoz eta Aranburuk batutako posizioa helarazi dute Gasteizeko autogobernu hitzorduan. Kontu gehiago gara egunkarian, batetik bero kolpearen susmoa dute azken lan heriotzean, bestetik bake prozesua laguntzea kritikatu dio Uribek Rajoiri otegia aipatuz, eta bukatzeko Barkosen gobernuak UAGNeko artxibora jo du eta gehiago ikertzea eskatu du. Joan gaitezen berri egunkariarekin, lerroburu nagusian hauxe dugu, Justizia ministro kargua utzi du Bairok, iruzur salaketak eraginik. Frantziako gobernua berritu dute, 3 egunean 4 kargudunek utzi baitituzte beren ardurak. Gaurko argazkiko protagonistak Muñoz eta Aranburu ditugu, Labe eta Elako idazkari nagusiak argazkian ikusi dezakegun moduan, burujabetzara abiatzeko eskari bateratua, Ela eta Labeko idazkari nagusiek ezinezkotzat jo dute Espainiarekin itunak egitea, eta hortxe ditugu azalean bi idazkari nagusien adierazpenak. Bukatzeko, lerroburu txikiago batean laburbiltzen duen albisteak hauxe dio, genero indarkeria, salaketak 12% igo dira hegoaldean. Joan gaitezen azkenik Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira. Goiko aldean atzo eman zuten albiste bera Sanferminetako kamisetaren berri ematen dute Euskal Herria Irratiaren eskutik eta hortxe argibide guztiak. Bestetik Iruñak LGTBIQ banderaren koloreekin margotutako zebrabide bat dauka, eta bukatzeko ondorengoak ikuskizun berria larun batean Gaiarre antzokiaren kanpoaldean izanen da. Jarrai dezagun gaurko agendarekin. Gaur, San Juan auzoko jaiak hasi egingo dira igandera arte. Festen lehendabiziko egunean, Iruzur Proiektopez eta Ahuntzaperen kontzertuak. Gaur ekainak 22, 8:00. Gaur ere, zinema. Sorginkeria Espainian. Sorginen mitoak eta historia aztertzen duen dokumentala disfrutatzeko aukera izanen da, Zugarramurdiko kasua ikusiz. Sarrera euro bat balio du, Nafarroako Filmotekan 8:00. Gaur ere, Anje Dualderen kontzertua. Kantu eta hitza zikloaren barne dago, doako sarrera da, baina beharrezkoa da goinbidapentik eta aldez aurretik hartzea. 8:30 erraldoien txokoan Deskaltoz 72. Zineforuma. Pride pelikula. LGTBIQ+ arrotasunaren egun internazionala aste honetan ospatuko dela eta Golen Baiona zinemetan Pride pelikula izango da gaur. Ondoren hitzaldia, 8:00. Asteburu honetan ostiraletik igandera burlatako jaiak izanen dira. Ekintzak, musika, herri kirolak, txistorradak eta nola ez, San Juan sua besteak beste. Iruña herriko udaletxen albisteak ezagutzeko unea ailegatu da, Larraitzen eskutik. Ekainak 22 dugu gaurkoan ostegune, ikus dezagun zenolako albisteak utzi izkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruña herrian. Iruñarekin hasteko udalak eta Nafarroako gobernuak aurkeztu dituzte Sanferminetako edukiak zentralizatuko dituzten 3 bikoitza sanferminofiziala.com webgunea, sare sozialak eta aplikazioa.
erakunden arteko elkarlan honen xedea da, herritarren errealitatearekin bat datorren jai eredu bat eraikitzea. Kontu gehiago Iruña aldean, Iruñeko udalak eraginkortasun plana abian jarri du berdeguneetako ureztatze sistema kontrolatzeko. Eta bestalde musika kontuak, Anje Dualde ibilean diskarekin izanen da gaur erraldoien txokoan arratsaldeko 8:30. Komerziazio Ciudad Mendillorri Zabalgune eta Alde Zarrera iritsi da, ekitaldi ugari antolatu dituzte asteburu honetarako. Eta Iruñeko udalak 5 sarrera bikoitz zozketatuko ditu ardoaren gauerako, ekainaren 27 arte parte hartu dezakezue eta ardoaren gaue ekainaren 30ean izanen da. Bestalde entzierroak 10 mediku postu izanen ditu, beste 5 laguntza emateko eta 16 anbulantzia izanen dira ibilbidean. Eta sukaldaritza tailer bati dagokionez, Baserri Berri jatetxearen eskutik Gaztediaren etxean izanen duzue, tailer honetaz gozatzeko aukera izen emateko epea irekita dago. Joan gaitezen lehenik eta behin oraingoan Uharte aldera. Uharteko kirol instalazioetan zerbitzu ezberdinak emateko laguntza teknikorako kontratua argitaratu da. Bestalde, Uharteko udalak 7 bizikleta eman ditu udan Saharatik Elizondora etorriko diren haur talde batentzat, Saharaztan elkarteak urteak daramatza Saharar herriari laguntza eta elkartasuna eskaintzen. Joan gaitezen oraingoan Xulapain Baiara aldera. Asteburu honetan ekainaren 24ean jaiak ospatuko dituzte Beltzuntza herrian eta egitarau zabala izanen dute egun osorako. Eta bukatzeko joan gaitezen Oltza zendeara. 2017ko udako kultura eta kirol jarduerak argitaratu dituzte udal web orrialdean. Udalerrietako albisteak alde batera utzita joan gaitezen oraingoan eguraldiarekin. Gaurkoan ekainak 22, zerua tarteka hodeitsua egongo da orokorrean Nafarroa osoan. Ipar-mendebaldeko haize ahul-bizia ibiliko da eta temperatura maksimoak asko jaitsiko dira. Iruñe aldean zerua tarteka hodeitsua ere eta ipar-mendebaldeko haize ahul-bizia ibiliko da, 17 eta 36 gradu arteko balioa utziz. Baztanen hodeiak nagusi gaur eta iparraldeko haizea sartuko da arratsaldean, 27 graduko maximak eta 17 graduko minimak utziz. Bihar Iruñe aldean zerua hodei gutxirekin egongo da. Bero hodeiak garatuko dira, zaparrada txiki ertain eta trumoitsuren bat botatzeko posibilitateekin. Hego osagaiko haize ahul-bizia ibiliko da eta arratsaldean ipar-mendebaldetik finkatuko da. Temperaturak berdintsu mantenduz. Bihar Baztanen eguna euritsua hasiko da eta horrela jarraituko du arratsalde gau aldera arte. Temperaturari dagokionez, bai maximak eta bai minimoak ere jaitsiko dira. Magazinaren lehenengo zati alde batera utzita, orain elkarrizketekin aurrera eginen dugu. Zer dugu lehenik eta binaino, uste txupinazoko hautagai bat ez, etorri zaigula gaur. Bai, Larraitz Trinkado etorri da, Landrea eta Lunes Lilaseko kidea dena, elkarte feminista, eta zuk esan duzun bezala hautagaia dena aurten txupinazoa botatzeko. Baina hemen gutxira jakinen da ez, ustut ez nago ziur, baina gaur bertan. Bueno, gaur da botatzeko azkenengo eguna. Osangi. Bueno, beraz Iruñan erroldatutakoek bozkeman barko dute ez, lehen baino lehen. Hori da. Osangi. Eta ondoren turismo kontuak izanen ditugu, gaurkoan Patxi Saenz Lazkano izanen dugu, Nafarroako Turismo Departamentuko teknikaria da bera eta uda honetarako eskaintza guztia azalduko dugu. Horren ondotik gaurkoan Zaratak tartean saretik izanen dugu.